27. ariketa honetan eskatzen digute gauza geometriko bat egitea, eta batzutan, lako gauzetan, zari moldatzen ondo. Bai? Zirazki ikusita zelan egiten dan, ikusi zerako tontukeria dan, eta, bueno, asuntua da, zirkunferentzia baten barruan, 5 cm erradio duen zirkunferentzia baten barruan, iskribatuko etako oktogono bat, hau da, 8 alde daukon poligona regular bat, eta beste batena zirkunskibatutako oktogona hoien aldea kalkulatzea. Bueno, inskribatutako oktogonoa da erpinak zirkunferentzian daukon oktogonoa, barrutik. Eta zirkunskribatutakoa da aldeak, bai, ukitzaile direla kanpotik. Orduan, irudi antzekoa da, baina handiagoa da zirkunskibatutako oktogonoa. Bueno, oktogonoa bada, 8 alde ditu, eta 8 triangelu bardin sortzen dira, zirkunferentziaren zentrotik erpinetara luzatzen baditugu erradioak. Triangelu horietan, daukagu triangelu zuzen bat, bai, erditik ebakitzen badugu, nun hipotenusa erradioa da, beraz 5, angelua, buelta osoa, zati 8 da 45, beraz, hau 45 da, beraz, hau txikina, 22 gradu, 30 minutu. Eta, L kalkulatzeko, engun da izango da kalkulatu X, eta gero bider bi. Orduan, triangelu zuzen honetan, honen sinu da X zati 5. Beraz, X izango da 5 aldiz sinu, eta kasoten moten dau, 1,91 zentimetro. Hemengo zentimetro dira. Unitateak gogoratu importantea direla. Darun, aldearen neurria honen bikoitza benez, 3,92 zentimetro. Zer gertatzen da bestea? Zirkunskibatutako horreaz. Antzeko triangelu bat sortzen da, baina kasu honetan, oktogonen apotema edo triangelu honen altuera da 5. Angelu hau ere, 22 grado, 30 minutu, eta I kalkulatzeko kasu honetan kateto biak hartzen da parte, beraz tangentera horiko dugu. Tangente izango da I zati 5, beraz 5 aldiz tangentea da I. Eta emoten dau, 2,07 zentimetro. Beraz, kasuetan aldea, L' izango da 2 aldiz I, hau da, 4,14 zentimetro.